pertsonaje bat. Enazela oso normala dinue, ez dozta gure alare zamarin izina zela, ta inungo lotzarik ez deko dela. Ez alda izango suposatze bat, euren lotzetan bizi direla. Ez dago dirurik, barrie ordaintzekorik, horregaitik ez zaitut maitenik. Sufritzen badakit zuke zordea eraz, amateu argixe zen ibanoa. Albotik pasatzean hasten dire zurrumuruek, jentie min gainetan bizi gara, zer esanik ez da falta. Eta zuri zerran doatzu, zuri bebardine pasetan jakzu. Ez dala izango kasualidadez, zeure lotxetan bizi zarela. Ez dago dirurik, barrie ordaintzekorik, horregatik ez zaitu maitenik. Sufritzen badakit zuke zordea beraz, amateu argixe zen ibanoa. Jaso bat einaz, burubako pertsonaje bat, enazela oso normala dinue, eta ez dozt ardure. Ez dago dirurik, barrie ordaintzekorik, horregatik ez zaitu maitenik. Sufritzen badakit zuke zordea beraz, amateu argixe zen ibanoa. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzue jaitsi